Kaixo, arratsaldeon guztioi, lehenik eta behin bihotzez eskertu nahi dizuegu ona etorri izana. Guretzat plazer handia da zuekin une hau partekatzea. Espero dugu zuek ere gurekin disfrutatzea. Guk Agoizko dantza taldea osatzen dugu, eta benetan ilusio handiz gaude gaur hemen dantzatzeko. Oso berezia da guretzat, izan ere gure taldearen lehen datuak San Fermin jaietan ageri dira, 17. mendean. Gaur, dantza batzuk aurkeztu nahi dizkizuegu. Batzuk ezagunak izango zaizkizue, eta beste batzuk agian berriak. Agoizko dantzei dagokienez, lehenengo espata dantza dantzatuko dugu. Agramon Desterren eta Beomen Desterren arteko borroka irudikatzen duena. Ondoren pegana aurkeztuko dugu, bi aldeek lortutako bakea antzesten duena. Bake horri esker Agoizko armarria sortu zen, bi ezpata zuzen eta Magdalena erreginaren koroa gainean. Agoizko dantzen atala isteko zinta-dantza egingo dugu, Mikel Villanoak sortutakoa. Dantza honek gure herriko pelaireen lana irudikatzen du, agian ez duzue ezagutuko, baina pelaireak ronkaleko zapi tradizionalak egiten zituzten. Kaixo eta ongi etorri San Jose plazara. Gu Agoitzeko dantzari zuen auzokideak gara. Gaur kontatuko dizuegun historia interesgarri eta ikara. Zuen gustukoa dadila goazen denok ara. 1979an Nafarroa zegoen gerra odoltsu batian. Alde batetik zeuden Agramondar ibilian, beste aldetik Beaumondar Nafarroa erdian.
espata bat, bi espata, eta beste espata bat, zarata burrun batzua, espatarena gehin bat, gorpuak eta hilak desagertu hainbat, Nafarroako erresuma suntsiturik erabat. Gerra bukatutakoan, bakea mantendu behar da, eta betirako apurtu, espatak eta alabar da. Gure bihotzetik kendu, zauriak eta eskar da. Bakea iraunkorra izateko, behar dugu besarkada. San Roman baselizan hartu zuten atsedena. Miringo kondea sinatu zuen lehena. Gero
mariskalaren txandan, hasi eta bukan, bere koroa esarri zuen arro eta aginduka. Agoizko armarrian, bi ezpata dauzka, Leringo kondea, Pedro mariskalaren aurka. Atzean, zegoen Magdalena princesa, hasi eta buka, eta bere koroa esarri zuen arro eta aginduka.
Agoizkoei deitzen digute, simple edo pelaire. Azkena da ogibide, eta batzuen lehena desaire. Ospetsua da oialekin izan dugun eskuaire, baina simple izateak ematen digu aire.
bakea mantentzeko behar dugu oreka. Hori behar dugu beti kontuz ez uneka. Zintak zirikordatzen dira eta egiten dute esteka. Makila erori gabe bukatu eta eureka. Gure arbasoen haien oialak eta telak irakatsi zizkigun kalitate honeko direla. Artistau lanak izan arren 500 urte duela. Gaur egungo baino hobe ziurazki dena dela. Bueno, ekitaldia ia bukatuta dago. Falta zaizkigu bakarrik ahosko ingurutxoa, fandango eta harin. Nahi baduzue, jaietan gaude, San Ferminetan gaude, bale? Nahi baduzue dantzatu gurekin, ados, ezin duzue eszenatokian dantzatu, baina bueno. Bale? Ekitaldi hau bukatzeko, zuen bikotekedearen gerriko hartu eta atera plazara lagundu iezaguzue betiko. Far egin gogotik, neska eta mutiko, dantzatzen duen herri bat ez da inoiz hilko.
Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.